teoria hori praktikara eraman duten bi ikastetxeetako Ana eta Miren zuzendaritzan aritutakoak dira eta HNAte bezala biak lan egin dute baita ere. Momentu honetan zuzendaritzan Miren dago eta Ana tutorea da. Eta Beatriz HNAte bezala eta zuzendaritzan aritutakoa da. Beraiek azalduko digutena balio barri izango delakoan eta hurbiletik gauzak frentean nola bizi izan dituzten azaltzen saiatuko dira. Itza zuena daia. Bueno, Josurek izan daren bezala Bergarako San Martin Agirretik gatoz. Gaur egun San Martin Agirre de ereduko aurreta... Ez dago pantailan, eh? Ah, bai, egisa da. Bai. Aurre de ereduko aurre eta lehen hezkuntzako ikastetxe publikoa da eta bertan kalitatezkoa euskaldun inklusiboa eta jasangarria eskaintzen dugu. Bergara Gipuzkoako Gipuzkoako hegomendebaldian kokatuta dago, Debagoieneko eskualdean eta herri euskalduna da. Udalak azkenengo azterketan indako datu eta datuen arabera ezagutza 168an kokatzen da, baina gero erabilera asko jaisten da 140-145. Eskolako ikaslien hizkuntza familiai dagokionez 133an hizkuntza familia euskera da, 138an erdera, baina ulertuta bere esan naixekin, hau da euskera ez da beste edozein hizkuntza. Eta 128a hizkuntza familia bai euskera zein erdera da. Eskolako datuetan berriz, ikaslien arteko euskeraren erabilera, mentzat egoera formaletan eta irakaslekiko harremanetan, lau urteko proiekturako indako diagnosian agertutako datua die, erabilera 161an kokatzen dela. Eta gero herrixan gertatzen den bezala, ba, erabilera jaisten da guk neko ginukiena baino gehiago, baina hori be zuzentzen diartugu eta bagoiaz poliki-poliki horbe urratsak jartzen. Bueno, aurtengo jardunaldixetako gaixa hizkuntza proiektua da eta guk igez bukatu ginoan gure eskolako hizkuntza proiektua. Ez du azalpen gehiagi emongo, denpora badauko, baina bai nahi notzuen jartzia, guk hasiera jarritzako definizioa, zer da guretako hizkuntza proiektua. Gure ikastetxeko errealitate soziolinguistikoa kontuan izanik, hizkuntzen presentziaren, erabileraren eta didaktikaren inguruan egindako gogoetei zein hartutako erabakiei koherentzia emango dion markoa da hizkuntza proiektua. Azpimarratzekoa da euskara eta euskalduntasuna diela abiapuntu. Azken finean hori delako azkenengo bi urte honetan egindako lana. Hizkuntzekiko gure ibilbidea luzia da eta hor hausnarketa asko egin die, erabaki asko hartu die, bai metodologikoak, bai erabilerari dagokionakoak eta azkenengo bi urte honetan berritzegunetik jasotako formazioa edo mintegixetan parte hartuz joanga lan hori antolatzen eskolan, ba biazien, aurretik hartuta zeren erabakixak, berraztertu, batzuk berreskuratu, beste batzuk berreiztu, beste batzuk baztertu, beste batzuk berformulatu, eta azkenien izan da, bi urte honetan, hori guztia eztabaidatu eta mahai gaineratu ondoren, endoia hizkuntza proiektua borobildu. Bai, azpimarratuko nahiko nuke gure hizkuntza proiektuak helburu hirukoitza daukala. Bat izango litzake hizkuntzako kurrikuluneko hizkuntzen tratamenduaren inguruko alderdixak lantzia. Beste izango litzake hizkuntza prozesua berakudeatzia eta hirugarrena izango litzake ikastetxeko hizkuntzen erabilera irizpidiak jasotzia. Ikastetxearen ibilbidia hizkuntzei dagokionez lehen esan duten bezala luzia izan da. 1987. urtetik gare normalkuntza proiektuan sartuta eta ordutik garbi daukago gure heziketa prozesua euskeran ardaztu nahi dugula.
Baina eleanistasunean be eindako ibilbidea baneko luzia da. Eta adibide batzuk die, ba ingeles goiztiarra izanean, proiektua izanean, ba seginan parte hartzen Inebiko proiektuetan be lanain izan dugu urtetan. 2010-2011 Ingelesko barnetik izen programa ero sortu zanean be, hasi ginen parte hartzen. 2011-2011 Marko Hiriguneko proiektuan be parte hartu ginuan, hiru urtean egonga proiektu horretan. Eta gaur egun, bueno, azkenengo hiru urteak enditzu daroiagu eleanistasun proiektu barruan. Eskolan hizkuntzekin egindako balorazioa ba positiboa da. Alde batetik kontuan daukagu hizkuntzei eskainitzako orduak ba bere fruitua eman da bela, baina ez du pentsatzen bakarrik ordu kontua danik, baizik eta esaten dan bezala ez da bakarrik kantitatea, baizik eta kalitatea be bai. Orduan pentsatzen dugu hor metodologiak be eragina handia daukala hizkuntzen ikaste prozesu horretan. Gero bai aipatuko neuke lehen esan dut erabilera egoera ez formaletan ba nahiko jaisten dela edo behintzat guk nahiko ginukiena baino gehiago eta hor be azkenengo urtetan indar handia jartzen behar dugu hori ba zuzentzeko. Eta orduan dauko ba patio jolasak antolatzen ditugu, astian bibidar, jangela ondorengo tartietan be euskararen erabilera areagotzeko jolasak planteatzen die. Gaur egun dauko be guraso batzorde potente bat eta bueno, eskolatik kanpo ekintzak eta antolatzen dituana, eta fin. Eta ikusten dut poliki poliki hori ja igartzen doiala, badakigu hizkuntza kontuak oso poliki doia zela, baina hasi gaia gauzak aldaketa nabaritzen. Eta gero, bueno, alde bat egite dago, komentu duten ibilbidea, hizkuntzekin egindako ibilbidea, eta gero beste izango litzaken ikustu dut inflexio puntu bat egon zala ikas eskolan, 2009 urtean, eta izan zen, bueno, zuzendaritza aldaketa bat egon zen, eta horrekin etorri zen metodologia aldaketa bai. Ordura arte aurrezkuntzan proiektutan lan egiten zeben, baina urte horretan ja planteau zen proiektuetan oinarritutako metodologia zabaltzea lehen hezkuntza guztira. Koinzidu zeban gainera data horrek, ba, eskola 2.0ko egitasmoekin, orduan ikusi izan oso aprobetxagarria izan zaikela eskola 2.0ok eskaintzen zituen baliabideak ba, gure metodologia aldaketa honekin uztartzeko. Da, bueno, metodologia guk pentsatzen dugu eta sinisten dugu benetan ikasliak eginez ikasten dabela eta horretxik bultzatzen ditugu edo indartu nahi ditugu metodologia aktiboak. Beraz, alde batetik ikastetxearen ibilbidea hizkuntzei dagokionez eta bestetik metodologia aldaketa horrek bairuan ginezen gaur egun daukoun hizkuntzen programazio adostura. Gure planteamentu helenitza gaur egun, planteamentu helenitzen honetan gaur egun poliki-poliki trataera bateratua errealitate bihurtzen dihardugu behintzat talde batzutan. Guk hizkuntza trataera bateratua hirugarren mailatik aurrera planteatzen dugu. Eta azkenien itzen dena da metodologia bera erabili hizkuntza guztiekin. Aprobetxatuz hizkuntza bakoitza, katzo be entzun ginen hori, hizkuntza bakoitza euskan aspektu komunak, baina beti erreparatuz be ba, hizkuntza bakoitza dauzkan berezitasunetan. Orduan, hau guztia, programazio adostu hau guztia, aurrera eruan alizateko, eskolan daukau tutoria dauke aztian bizaio, koordinazio saioak edo programazioa aurrera etara alizateko. Tutoria ez gain, ingeleseko irakaslea be erekin biltzen da, eta ikasketa burua be bai. Aitortu jo eta urten bakarrik behin joan naizela, baina azkua da gero erekin ba, programazioetan be parte hartzia eta joan badaron artean programazioa osatzen. Orduan, programazio horretan, hizkuntzare trataera bateratuaren ildotik, batestuen lanketan oinarritxuta, disiplinarteko proiektu eta proiektuen inguruan antolatzen dugu lana. Duan beti lotzen dugu proiektu bat, hori igual hobeto azalduko dagoena gero, baina proiektu bat aukeratzen danean, beti lotzen dugu testu mota batekin. Eta gero, hizkuntza bakoitzean, egiten duguna da, ba, testu mota horretako genero bat aukeratu. Hori anak azalduko dugu. Orduan, hori
ba hori kudeago alizateko be dauko guk eskolan sortutako materiala. Kalitatean be sartuta gara eta orduan sortu izan dugu, bueno, ba gure material propioa. Eta adibidez dauko txosten badala hizkuntzen alderdi testuala, eta hor biltzen da, ba, testuen lanketarako beharrezkoa dan informazio asko, ez? Base testu mota daren, testu mota bakoitzean ze genero dagon, testu motaren egitura zelakoa dan, zeintzu dien ezaugarrixak, hori guztia. Vale. Eta gero kurrikulunak markatzen dituan gaitasunak lortu alizateko be, ba, alde zaurretik, ba, proiektuan jartzen dienian, tutoriak, lehengo proiektua, bueno, proiektua diseinatzen, ba, esat, kontuan egitzen dabe, bueno, ba, zel buru nahi dugu lortzia proiektu honekin. Bueno, aukerak era bat itzen da, eta gero, ba, elburu honek lantzeko, ze eduki landuko, lortzeko, ze elburu landuko ditugu. Orduan, aukerak eta bat itzen da horbe bai, eta horrekin lotutako zela behatuko hau, ba, ebalazio irizpideak aukeratuko ditugu. Egisa da proiektuak ona daukena da malguak diela eta batzutan ba naiz da pentsago helburua hausala, beste batzutan igual ba desbideratzen da edo bidean ikusten dugu hau be igual ikasleak interesa erakutsi dabe eta igual aprobetxauko, ba honekin jarraitzeko. Ez die programazio itxixa, joaten die poliki-poliki osatzen. Orduan, hau guztia bueno, ba, bideratzeko be dauko eskura beste eskolan sortutako beste kuaderno bat, dabeak eta kuadernua, eta hor dauko ia mailaka eta arloka, ja zehaztuta, maila bakoitzean, arlo bakoitzean, zeintzu dien helburuak, zeintzu dien edukixak, eta zeintzu dien ebaluazio irizpideak. Eta gero horrekin batera be dauzku ba taula batzuk non tokixa dauko ba ikaslien behaketa egin ahal izateko. Bueno, gero gainera guke ahoskuari be garrantzi handia emoten dut hau eta hor be bueno, proiektuan be islatzen da ba, egoera komunikatiboak batestuen lanketarekin batera egoera komunikatiboak sortzen die. Eta horretan be, bueno, atzo esaten zana iztegisa, ze garrantzi daukan iztegisa lantzia, ez? Bat ez duen bitxartez be, lantzen da. Eta gero, ikasketa kooperatiboko dinamikak betxertatzen ditugu proiektu barruan. Honek albidetzen da belako azken batian, eren arteko ahosko interazioa. Hor be, pentsatzen dugu eta gainera frogatu dugu, ez? Ez ikasleak ez baldin badauka tartek beste ondokoak inetze egiteko oin arte etxen zan bezala edo lehen etxen zan bezala eta ba, irakaslea baldin badago berbetan egun guztia ba, nekez sortuko da beren arteko harreman bat euskeraz, ez? Orduan ba, ikusten dugu olako dinamikak eta olako metodologiak asko laguntzen da bela hori be lortzeko. Eta gero esaten eban bezala, ba, testuak aukeratzen die, hizkuntza bakoitzean testu bat, baina bai itxen duguna da, hizkuntza komunean dauzken gauzak, hau da, transferi garrisak dien elementuak euskeraz lantzen die beti. Ba, testuaren egitura, testuaren ezaugarrisia zeintzu dien, testutako hainbat gauza lantzen die euskeraz. Eta gero beste hizkuntzetan egiten duena da beti erreferentzia bat. Gogoratzen duzu euskerako oindabiz narrazio testo batekin ikusiko zue. Eta bueno, gaztelerakoa, bueno, erreferentzia bat ze egitura zaukan testu narratibo bat. Bueno, bai, ez da lantzen berriz. Eta gero ja, hizkuntza bakoitza dauzkan berezitasunak be propio lantzen di hizkuntza bakoitzean. Nik jarri dut adibide bezala eta bueno, gero be azalduko da, ba sustantibua lantzen bari ardue gelan kontua da ez da sustantibuak ze funtzio daukan edo definizio bat, bueno, definizio batera ailegauko die, baina gehiago da eta hor asko insistitzen dugu horren hausnarketa itxia. Ze funtzio dauka sustantibo bat zertarako da berdin da hizkuntza guztietan, adibidez kasu honetan, ba ikasleen arreta jarriko da ba deklinabidean, bai? Orduan ikusiko deklinabide sustantibuak bukaera desberdina daukela. Deklinabidearen arabera, ez? Orduan ikusi, zertarako, baina gero konparaketak egin beste hizkuntzetan, ba, nik noren, nondik
kasua lantzen bot, gero hori gaztelera zela dierazten da. Badago gazteleraz deklinatzen da, ero, bez, hausnarketa bat einaz bultzatu eren erak ba, ondorixo batzuk etaratzera, azkenean esatera, ah, bueno, ba, ez, gazteleraz, beste hitzonek erabiltzen die, gero azkenean ipiniko txegu izena preposizioak izango die, baina hausnartu beti hizkuntza. Eta, bueno, gero nire satixa bukatzeko, bakarri komentatzia, hizkuntzen ikuspegi bateratu horretan, hizkuntza bakoitzak daukala bere tokixa. Eta euskera adibidez ikasgai da eta ikasbide maila guztietan eskolako hizkuntza behikularra da eta gero hizkuntza proiektuan hizkuntza proiektuaren estasun honetan bai nahi dula bere garrantzia bermatzia eta ziurtatzia eta hortarako ba Ulibarriko planean planteatzen dien jarduerak eta martxan jartzen ditugu. Gaztelera berriz da ikasgai eta ikasbide hirugarren mailatik aurrera. Eta lehenko eta bigarren mailan dauka presentzia, baina ere izan bada ahozko presentzia, bueno, alde batetik erak erabiltzen da ben ahozkoa, baina gu bai nahi dugu horre beste mailatxo bat eskintzia eta hizkuntza jasua izatia, ez orduan, aztian behin gazteleraz itzen da behar, eskola guztian itzen da solasaldi dialogikoak, literatura klasikoa landuta, eta ez taia izan kaleko hizkuntza baizik eta ja hizkuntza buskata osko hori buskat jasua guaizatia. Eta gero inglesa, ba, bueno, ikasgai da laurtetik aurrera eta ikasbide hirugarren mailatik aurrera. Eta bueno, oin anak azalduko zue. Bueno. Ba, oin ikarri dugun hau, pixkatxo bat ikusteko nola itzen dugun edo praktika nola eruaten dugun, ba, Mirenek aipatu daben guztia. Bai. Bueno, ba, Mirenek aipatu daben guzti hau nola gauzatzen dugun ba, ikusteko ba, adibidetxo bat ikarri dugu. Kasu honetan, bueno, hau izango litzake, bosgarren mailan momentu honetan lantzen ari garen proiektua, fantasia eta errealitatea. Gu normalian, bueno, hasiera batean ba, proiektu baten diseinua hasten dugunean, ba, eukitzen ditugu zainbat gauza, ez da, ba, mai gainean. Lehenengo Mirenek komentatu da bena, elkartzen ga, astero, iru, no, kasu honetan izan hiru irakasleak, bi tutoriak eta ingeleseko irakaslea, eta joaten ga, ba, diseinu hori edo daukugun guzti horretatik, ba, bueno, gauzak argitzen eta erabakixak hartzen. Abia puntu askotan izaten da, ba, natur zientziak eta giza zientzietako edukiak. Horrek esaten dozku, bueno, ba, zer izango da landuko duguna, pixkatxo bat kokatzeko. Gero hartzen dugu bebai kontuan, ba, ikaslien beharrak, ez? Kasu honetan, ikusten ginoan osa proposa zala, ba, bosgarren maila hasiberri dare, eta, bueno, ba, irakurketa, ulermena, idazketa lantzeko, bueno, edo indartzeko momentua proposa zala. Gero ba, bueno, fantasia mundu hori be ba hurbil gelditzen jakue. Orduan ba pentsau jakun, ba momentu politza zala ba gai hau lantzeko. Bueno, beste batzutan adibidez, ba beharrak esaten die, bastakit ba jaixa dielako, ba alkola edo tabakua lantzia. Orduan ba horri beheldu itzen dot zau. Horri hor laguntzen dozku asko proiektuak, ba azken finean guk nahi duguna edo guri komeni jakuna aukeratzen dugulako, Gero beste batzutan be, ba, igual etortzen die, ba, zuzendaritzako, ba, proposamenak adibidez igaz, ba, gazte irekia lehiaketan parte hartu ginuan. Eta, bueno, ba, pixkate hori dan adokogunian edo erabakisak hartzen joaten ga, eta beste erabaki potolo bat da izaten da, ba, behaketako adernuan dauzkagun adierazle guztietatik, ba, proiektu horrekin lotuta, ze behatuko dugun, erabakitzia. Hizkuntza guztietan, matematika, bueno, badanian. Gero Mirenek esan daben bezala, ba, hizkuntzen alderdi testuala txostena badaukagu, eta horrek laguntzen dozku pixkat, ba, testu moten inguruko, ba, ba, ez dakit edo zalantzak, edo pixkat hor ikusten, ba, egitura aldetik, eta, bueno, ba, guzti hori be, badaukagu. Eta guzti hau joaten ga, ba, programazio txantilloian gauzatzen. Hau da, lehenengotan daukagu dana pixkat naztuta, erabakixak hartzen ditugu, eta ja, diseinu hori edo, ba, bueno, ba, diseinu horri forma emoten dut zau. Hau izango litzake, ba, momentu honetan, diseinu bat edo hasierako ba, gure planteamentua proiektu horrekin lotuta. Erabaki ginoan, ba, euskeraz, euskal mitologia lantzia, eta hor landuko ginoan generua zala, ba, kondaira. Gazteleran,
landuko ginuala alegia. Inglesian komikia. Eta horrekin lotuta ba zientziako ba edukiak bai, ezta? Eta adibidez ba euskal mitologiarekin eta kondairekin lotuta ba lehenengo pentsegunean ba ekosistemak lantzia. Gero gaztelerakin ba animaliak eta landareak. Eta inglesa kasuarekin ba pentsatu ginuan bueno komikiak lotu ginuan Egiptoko jeroglifikoekin, hortik joan ginean, joango ga Nilo ibaira eta hor uraren garrantzia helduko zau. Normalian, bueno, hor ikusten duzu azken xedea daukoula eta kasu honetan izango da ba hiru generotan sortutako lanak horrekin lan hoiekin eman alditxo bat itxia. Eta saiatzen ga ba bueno hizkuntza bakoitzetik ba zerbait eramatia azken xede horretara, ez? Ba adibidez euskeran kasuan izango da ba kondaira bat PowerPointian eitzia eta gero hori kontatzia. Edo gazteleran ba alegia kasmatu eta gero antzestu. Eta inglesian ba komikia txontxongilo bihurtu eta bueno eta emanalditxo horretan be hori sartzia. Gero beti lotzen daguna da bebai matematikak, ez da? Bueno, kasu honetan ikusten ginoan uraren zikluarekin eta uraren garrantziarekin lotuta, ba, adibidez, uraren faktura lantzia ba, posible zala. Eta gero horren inguruan, ba, itzen dugu, ba, lanketa. Egisa da, ba, askotan ez, matematikabe, ba, testu mota bat, bueno, matematikan be, testu mota desberdinak erabiltzen dugula. Eta horrek albidetzen dozkuna dela, azken finean, eren artian, ba, mirenek esaten zeban, ez da, itzegitia, erabakixak hartzia, eta orduan, konturatu barik, ba, euskeraz, ba, jarduntzia, ez da. Matematikan, ba, bueno, ba, grafikuak, portzentaiak, buruketak, eta guzti hori. Arte hezkuntza belantzen lotzen dugu proiektuakin eta kasu honetan ingo ditugu ba txotxongiluak. Eta gero ikasitako guzti horrekin ba artelan bat gauzatuko. Gero arlotan askotasunai garrantzia emoten dotz hau eta baina badauku be bai astian ziar ba askotasuneko saiotxo bat eta hor pentsatu dugu aurten ba laborategiai pixkat bueno ba garrantzia emotia sistematikoki. Eta hori be saiatzen ga proiektuan bertan proiektuakin lotzen, ez? Kasu honetan gabiz, ba pH-aren ur desberdinen, ba pH-ak neurtzen, lotu nahi duguna da euriarekin, ekosistema, bueno, horrelako. Bueno, orduan, beti hasten ga gure abia puntua erekin lantzeko momentuan izaten da aurkezpena egin, guk pentsatu dugun aurretik ikusi dozuena aurkeztu, erai esan zer landuko dugun, erakokatu eta gero hasten ga beti ba zer dakigun horrekin. Hemen erabiltzen dugu berriz teknika kooperatiboak, ez? Horrek eramaten gaitzu ba bueno, lehenengo beti norberak pentsatu ja dabela kasu honetan bat bi lau teknika erabiltzen bau, ba ez dala ez edo ze, osea, bakizu bestela beti pertsona batzu bakarrik hitz egiten da, ez? Ordan honek eramaten gaitzu bueno, abia puntua izatia, ba norberak pentsatzen dabena, ez? Eta hor adibidez, ba dauko zuen testua da erek sortutakoa. Erek idatzi daben bezala, ba jaso dugu, zer dakigu? Ba hau dakigu. Lehenengo itzen dugu ba taldeka eta gero azkenean ba talde osuan, gela osuan artean zer dakigun. Kasu honetan, ba testu hori izan zen hartu ginuana, ba ortografia eta egitura lantzeko. Azken finean da ba euren akatsetatik abiatu eta lanketa bat eitzia. Gero baitza, zer dakigu hori egin ondoren, zer jakin nahi dugu be, kontuan hartzen dugu. Zergatik, ba, askotan gu planteamentu bat itzen dugu, baina beraien jakin nahi zak igual beste bide batetik doiaz. Orduan hori be kontuan hartzen dugu. Adibidez, kasu honetan, ba, guka euskeran, ba, ekosistema zaukagun buruan, ekosistema mota ezberdinak, baina bai konturatu ga, ba, eren interesa dela gehiago, ba, basoa, ibaia, inkluso ba ez dakit ba beraien galdera izan ba kakak desagertzeko zenba denbora bia dau. Bueno, ba orduan esan gainean, bueno, ba adibidez hori izan leike aztarna ekologikoaren lantzia, ba hori besartuko. Orduan gu planteamentua daukagu, baina gero eren abe kontuan hartzen dugu eta ba lantzen dugu.
bueno, ja denpori aurrera doia. Eta hau izango litzake, ba, ja gero jarduerak zehazten ditugu, naiz eta gero igual, ba, moldatzen joan, edo beharren arabera aldaketak egiten ditugu, baina bentsadiagu joaten ga, ba, jarduera jakin batzukin gelara. Mm? Hau izango litzake euskeran, hau izango litzake gazteleran, lan inglesian, matematiketan, eta gero, ba, pixkat helen esan da bena Mirenek ez, bera etortzen da, eta berak igual laguntzen dozkuna gehiago da, ba, hizkuntzaren berez itxasunak, eta hortan, ba, berak jartzen dau indarra, eta horrekatik, ba, berak azalduko zu, berak bukatuko dau. Bai. Bai, bueno, ja, segitun bukatzen du, bakarrik esatia, lehen esan duten bezala, adibidez kasontan narrazioaren egitura edo testu mota edo generoen ezaugarrixak edo pertsonaien ezaugarrixak hori dana euskeraz landuko dala, baina landuko dabe sustantibuak, adjetibuak, ikusi duzue, ba, erak eindako idatzitako testu horretatik abiatuz, ba, bueno, ba, beti izaten dut berdina, ez? Hizkuntzaren hausnarketa enbia dela, ez dala kontua definizio bat ematea adjetibo eta gizea, bak izan, ez? Osea, zertarako da adjetibo bat, zertarako da sustantibo bat, bai? Odan, hori orokorrian euskeraz lantzen da, eta gero ja hizkuntza bakoitzean, ba, bere berezitasunak. Eta digidez, bueno, ba, ortografian, pentsau zeben euskeraz, ba, ez eta zeta arteko bereizketa hori, ba, kostatzen jakue gu gainera ez dugu bereizten gure euskalkixan, eta kostatzen jakue gero gazteleran, ba, zaze zizozu inglesia, ba, bueno, esia pluralian. Eta, bueno, lehen esaten eman bezala, ez, ba, sustantibo eta adjetiboak, ba, guazen horrek ibilizien, gainera, testu hori zebenian, konturatu ziren, sustantiboak hartzen zituzten, baina iztegira joaten ziren, eta a bukaerako a horrekin zeben topatzen iztegixan. Orduan, horrez ere esan nahi dau. Hitz batzuk bai zeuken, orduan, a hori zer da, ba, igual, gero bukaeran bai ipiniko zeu izena, baina hasiera baten guk nahi duena da, erak hori guztia hausnartzia eta hizkuntzen arteko konparaketak eitzia. Osea, adibidez sustantibo, adjetiboa, euskeraz badauke, badago genero, numero badago, zela adierazten da, plurala zela sortzen da, eta gero hori beste hizkuntzetara eruan. Berdin, modu berdinean gogoratzen oso euskera zela zan plurala. Kustinuen, ka, bueno, a, bukaera zela, gazteleraz behola da, edo generu kestago gazteleraz behaz, bueno, bada, horretaz hausnartu, eta horretan gabiz. Hori da, puskat, gure oingo lana. Ba, mila esker, ikusten duzue, atzo, teorian azaldu ziguten ez bakarrik egingarria dala, egin egiten dala, eta emaitza honak ematen ditu. Txalo bat gutxien.